futbolintza entzuten dutenean nire abezarua etorten xatuko gora, ni txikian oso futbol zalia izan naiz eta eukin nituen urte batzuk Europako liga guztiak jarraitzen ditula eta egisa da oin apurrat aldatu xatela nire kirol ibilbidea, baina urte askoan jolastu dut futbolien eta nire abezaro gara izan oso garrantzitsua izan zen. Hombre, gaur egun nik uste futbolak horrenbesteko erantzuna izateko gako nagusia dirua dela eta heldu gara momentu batera nun diru pila bat mobilen dan eta horrek bermatzen dauen oi hartzun hau. Baina batez be historia, azkenean historikoki zaharrenetarikoa den kirola da, urte pila baten jolastu izan da eta bilakera horretan fama eta dirua areagotu da neinean oi hartzuna be areagotu da eta gaur egun ikuste mundu mailan gehien ikusten den eta jarraitzen den kirola dela. Nire kirolari dagokionez irakurri duten liburu interesgarrienetariko bat Iker Unai Ugartemendiakin idatziako Bidea ipar liburua dela esango neike, aprobat Ikerrek bere trajektoria guztia kontatzen dago eta ni beste generazio batekoa naizen arren oso islatuta sentitu izan ez gauza batzukin eta ikusten dabe bai estrellak ze bilakara eduki dauen zenbat aldatu dan eta nik uste oso gogo eta interesgarriak dakartzala bertan. Ni Gipuzkoarra naizen aldetik beti izan naiz oso realzalia eta txiki-txikiatik realeko elastikoak jantzia ibili naiz kaletan barrena, beraz. Gaur egun futbolarekiko gertutasun hori galdu duten arren beti esango neke beti izango naizela realzalia. Jokalari izango banintz, futbolko jokalari izango banintz, erdilari moduan jokatuko neike, nik uste korrika gehien iken dauen jokalarixa dela, igual abiadura ez da importantea eta nire kasuan hori dakotez. Korrika ineke kantzau barik, baina naiz oso azkarra, orduan nik uste erdilari moduan moldatuko nintzela onduen. Egixe da futbolak izan duen bilakaera zentzu askotan ez datorrela nire printzipioekin bat, nik uste alde batetik diru gehiegi mugitzen dauela eta beste alde jendia eruaten dauela ekintza batzutela non ez dian zilegi. Baina, lehen zauten mugan hori historikoki eduki dauen bilakaera batetik etorri da eta noski nahiko neikela beste futbol bat, baina nik uste nahiko zaila dela baina hori eraldatzea.